eta bein, Euskal Herria bildutik Eskoziar Herria sorion du egin nahi dugu. Ilaren amazortzian bere torkizuna erabakitzeko eskubidea aplikatuko duelako bere osotasunean eta modu demokratiko batean. Sorionak beraz dagoeneko garaile den Eskoziako Herriari. Aldiberean, Kataluniari ere gure sorionik beroenak, baina baita ere gure babesa da gure elkartasuna. Azaroaren bederatziko kontsultaren defensa eta aldarrikapenaren inguruan lortu duelako gizarte eta politikaren suspertzea. Eta Estatu Espainiarrak jartzen dizkion traba guztien gainetik aurrera egiten ari den aleginagatik. Horregatik guztiagatik, zorion du behar dugu, baita herri katalana eta baita instituzio katalanak ere. Bigartakari horiek herrien er, erabakitze eskubidearen hausia egunerokotasun politikoaren agendan, agenda horren erdigunean ipini dute berriro ere, eta gainera frogatu egin dute Europan gai hori oraindik irekita dagoela. Gaurkotasun osoa daukala, eta erabakitze eskubidearen inguruko eztabaida landu eta praktikara eramateko aukerak egon badaudela. Bada eta ez bat eta ez bi aldiz askotan entzuten ari gara azken egunotan badago bi eredu ezberdinen aurrean gaudela esaten duenik. Bada kontrajarriak direla Eskoziako eta Kataluniako kasuak kontrajarriak direla esaten duenik ere. Baina gure uste ziurrenik ezertxo ere egiten ez daudela disimulatzeko aitzakiak besterik ez dira. Izan ere, bai Eskozia eta baita Katalunia ere, printzipio demokratiko argi bakar baten ereduak dira. Gizarteak, hau da, herritarrek hitza dutela. Berdin Eskozian, berdin Katalunian, berdin hemen ere. Kontua ez da eredua, ez da nola lortu ahal izango duten hitza hori e eman alizatea. Gizarteak bere naia adierazteko aukera izatea eta aukera hori errespetatzea, hori da gakoa. Eskozia eta Katalunia beste zerbaiten adierazgarri ere badira gainera, Edozein, subirautza prozesutan naita eskoa dala gehiengo sozialaren bermea eukitzea. Hori da momentu honetan mai gainean dagoena. Eskoziako eta Kataluniako gehiengoak zer nahi duen jakin, hori entzun eta hori errespetatu. Beste edo zer, eskubide bati ezetza ematekoa itzakia besterik ez da, gure ustez. Katalunian eta Eskozian erabakitze eskubideak izan duen giza babesa prozesua garatzeko gakoa izan da. Eta Euskal Herrian ere, esango genuke, bide horretan geure aldetik geure bidea egiteko martxan gaudela. Estatuak itxita mantendu nahi duen atea irekitzeko oinarriak jartzen ari gara jadanik. Gure herriak ere bere bidea egingo du Madrilera edo Parisera begiratu gabe. Ekainean eskuak elkartuz Durango ta Iruña artean kate bat osatu zuten hoiek guztiek zein bide segitu oso argi adierazi ziguten. Euskal Herrian gizarteak badaki gure herriaren etorkizun bakarra, gure gizarte eta ekonomia politikak aukeratzeko gaitasunean dagoela. Hemen erabaki ahal izatea. Gizarteak ulertu duelako menpekotasunak amilde gira gara matzala, ondamen dira gara Gizarteak argi dauka, gero targiago izan ere, estatuak ez duela inposizioa eta ukazioa, baina beste alternatibarik. Eta beraz, gure etorkizuna bermatzeko kateak askatu behar ditugu, ateak ireki behar ditugu, denon artean. Estatuak ere hori jakin badaki, horregatik blokeatuta mantentzen du gure etorkizuna ukatu eta giltzaperatzen duen atea astun hori, eta ikusten dugu Madrilek entzungorrarena egiten duela Madril ez da biltzen, Madrilek ez du ezer eskaintzen eta Madrilek ez du ezer errespetatzen. Horregatik, gure ustez, alternatiba bakarra, bide bakarra, Kataluniako eta Eskoziako prozesuak defendatzean eta babestean dago. Aldi berean, geure bidea egin behar dugu. Gizartea entzun eta gizartearekin ekin. Buru jabetza prozesua gizartetik eta gizartearekin egin behar delako. Euskal Herriak, herritarrak, ez du bere borondate buru jabetik ateratzen ez den beste aginterik onartuko hori izan behar baita muga bakarra edo zein demokraziatan, herritarren borondatea. Espainiak ulertu nahi ez duen zerbait da onakoa gehiengo sozial bat egon badagoela, zeinak bide, soberanistaren bidea ibili egin nahi duen. Madrilek esaten duena kontuan izan gabe. Hemengo gook zer esaten dugun haintzat hartuta baizik. Testu honetan Euskal Herria bildun lidergoari, lidergo politikoari ekin eta lidergo hori partekatzeko prest gaude. Estatuari itxaron gabe, jartzen dizkiguten ostopoen gainetik, egunero buru jabetzari ekinez, esparru guztietan, proposamenen bidez, ekimenen bidez. Erabakitza eskubidea defendatzen dugun gizarte eta politika eragileok, irmotasun da ziurtasun osoa erakutsi behar dugu eskubide horren alde. Beraz ez da espekulatzeko garaia, inundik ere, gizartearen nahien aurrean Madrildik datorren erantzunak akordioari ezetza, alternatibari ezetza eta mehatxuen estrategia Horixe da. Atzo bertan Florianoren ahotan entzun genuena horixe besterik etzan. Mehatxua eta esetza. Horren aurrean guk erantzun demokratiko argia eta iraunkorra proposatu eta aktibatu behar dugu inolako aitzakiarik gabe. Ezinda denbora gehiago galdu aitzakiatan. Subirautzaren bidean gaudela barneratzeko garaia da. Martxan gaude Eskozian eta Katalunian bezala elmugara iritsi eta eguneroko arlo guztietan Euskal Herriak bere etorkizuna erabaki desan. Beraz, azkenik iragartzen dizuegu urrengo bidata esanguratsu hoiei begira, irailaren 11ko dia da eta irailaren 18ko Eskoziako erreferenduna Euskal Herria Bilduk delegazio bana bialduko duela Bartzelonara eta Edinburgora. Eskoziako erreferenduna dela eta gainera hilaren amazortzian Euskal Herria Bilduk erabakitze eskubidea eta Eskozia eta Kataluniaren aldeko mobilizazioak deitu ditu Euskal Herriko herri guztietan. Gainera, mozioak aurkeztuko dira instituzioetan eta Eskoziako bandera udaletxeetan jarriko da irailaren amazortziarekin.